Egonarria, lurrari entzuten dion saioa. Ongi etorri Egonarria saiora, lurra aintzat hartu asmoz osatzen dugun saiora. Saio berezia da gaurkoa gainera bi arrazoiengatik. Batetik, Kanalduderekin elkarlanean ari garelako Lurramatik bertatik, eta bestetik zuzeneko saioa dugulako. Eskuan ez dut hori demostra dezakeen egunkaririk, baina zuretzat ere azaroaren 8ko eguerdiko 12ak baldin badira, argia.eus, kanaldude.eus edo Lurramako Facebooketik jarraitzen ari zaren seinale, zuzenean, alegia. Hori esan da, eskerrik beroenak Kanalduderi eta baita Lurramari ere. Aurtengoa 20. edizioa da Euskal Herriko Laborantza Ganbarak tokiko laborantza herrikoi eta solidarioa biziarazteko eta sustatzeko antolatzen duen azoka da, eta oroitarazi nahi du natura eta gizakiaren errespetuan hazten gaituen laborantzarekiko atxikimentua. Hori dela eta Miarritzen Irati saloian gaude une honetan. Asteburuan zer izango dugun kontatuko dugu saio honetan, laborantzan ere ezin aktualagoak diren gaiak landuko ditugu, izan erreleboa, izan lan baldintzak, eta hori dena ekarriko dugu, Mattin ere hemen dabilkigulako, perexila bezala saltsa guztietan sartuta. Hori bai, Lurramaren berri izateko ezin egokiagoak diren bi gidari ekarri ditugu gurera, Julene Etxebarri Patxeko eta Delia Delan, beraiek ditugu Euskal Herriko Laborantza Ganbarako langileak eta Lurrama antolaketa taldeko kideak. Ongi etorri bioi. Zer moduz doa asteburua? Ongi, biziki ongi hor, atzo ukan dugu gure lehen eguna eta egia erran, biziki kontent gira, zenta jendea etorri da, bai goizean, bai atxean, eta beraz bai kontent. Izan ditugu gainera hasiera hasieratik, baditu bi ordezkari nagusi Lurramak, eta horiek dira Gazama eta Gazeita, horien hitzaldia ere izan genuen atzo. Bai, hori da izan ziren, erran nahi duzu goizeko 11 hontan, bai, inaugurazioa izan zen, eta bai hor ere jendea bazen, uztailan baino gehiago, eta beti interesgarria da haiek entzutea, eta gainera ez, lehen aldia da laborariak emaiten diegu hitza, eta pentsatzen genuen 20. edizio horrendako garrantzitsua zela autu hori egitea. Eta ikustea ere bai Gazama eta Gazaita bat, hegoaldetik heldu dela eta bestea iparraldetik, zinez da aurtengo Lurramaren irudia pixka bat. Bai, hori da, ze aurtengo Lurraman, urtero izaten da herrialde gonbidatu bat eta aurtengoa Euskal Herria izan da. Zergatik Euskal Herria gonbidatu bezala? Beti bidean hor, 20. edizioa baitzen nahi genuen zerbait pixkat berezia proposatu, eta beraz, aski naturalki, Euskal Herria gonbidatzea etorri zaigu, idei bezala, eta beraz, merkatua pixkat, merkatuaren antolaketa aldatu dugu, egin dugu antolaketa hola probintziaka, eta emaitza aski ontsa da, polita da, ontsa martxan da. Euskal Herria gonbidatzea beraz, izan da herri baten aldarria egiteko autu bat, zer ikasia badugulako geure buruarengatik ere, badelako iparralde hegoalde ereduaren aldaketa bat. Trukaketetan hala ere ohartu gira, bi hala ere laborantza molde desberdin direla iparraldean eta hegoaldean, badela hala ere, giro eta gogo hori, laborantza herrikoiaren alde joateko eta hortan borrokan aritzeko, baina hala hortako zen ere trukaketa hori ikusteko zer egin daitekeen elgarrekin, zer lortu daitekeen ere heldu den urteetan, adibidez Sagardoaren adibidea pixkat hori da, ikustea iparralde eta hegoaldean, zer lor daitekeen elgarrekin eta hori zen batez ere trukatzea. Bai, zenta hor, merkatuan, badute helburu bat da pixkat saltzea eta haien sarea egitea, baina ikusten dugu gero, laguntzaile xokoan eta elkarrekin jaten dutela, badela Harreman hori, voilà, egiten dena, dela, bai. Leheno ez zena bortxaz egiten. Bai, eta gainera sagardoaren ere adibide argia da, sormarkaren bueltan ere bi instituzio desberdinetan, eta Nafarroa hartuta ere hiru badaudelako, eta hor administratiboki ze muga egon daitezkeen edo, hori hemen ikustaraztea untsa izango zen. Bai, hor erakusten dutena da gehiago eginen dela, ene ustez, eta hori bidean dela eta ontsa. Baina bai, iduriz ez dela hain errex ere, eta hala, ontsa da ikustea, eta hor merkatuan eman ditugu guk pixkat erdian ere ikusteko eta haiek jendeekin hitz egiteko, nahi zuten pixkat pedagogia egin ere. Jendea sentsibilizatu batez ere harreman horietan eta egina den lanean batez ere. Aurtengo leloari helduko diot, begira hementxe ikusten ditugu gainera atzoko hitzartzeetako irudi batzuk, entzun ez ditugu entzungo, baina zenbait laborari ibili zirela, ba, beren irakurketa egiten, baita politikoak ere. Tira, aurtengo eredua aipatu duzu eta hortxe utziko dugu. Kartelari begira leloan argi eta garbi jartzen du, bihar ere laborari. Beraz, horrek esan nahiko du bihar laborari izateko, ulertzen dugu lelo horretan behintzat, gaur zerbait egin beharra dagoela edo zer dago gaur egiteko bihar laborari izan ahal izateko. Bai, hori da, Lurramako helburua pixkat hori da urtero laborantza, pentsatzen gira laborantza herrikoia emaitea argitan, eta Lurraman kasik 25.000 jende hurbiltzen dira, eta gehienak dira ez laborariak eta batzu ere herritarrak erran nahi dute hemen Miarritze, Angelu eta Hiritarrak gehiago. Eta beraz, Gehiago da sentsibilizazio lan hori egin nahi dena, hori Bai, hori da, gure, voilà, erraiteko da biharko laborantza ontsa martxatzeko ere behar da denok hor izan desmartxa hortan, eta hortako Lurrama hor da, eta hor ere pixkat 20. edizioa berriz aipatuko dut, baina zen zinez, erakusteko biharko laborantza ukaiteko beharko gira denok hor izan, eta pixkat aipatzeko ere zer ez dena martxan, zen eta hor, hemen iparraldean behintzat, ene ustez hegoaldean ber egoera da, gazte batzu nahi dute instalatu, eta hala ere ez dute lurrik atxemaiten, eta ber momentuan badakigu hainitz joanen direla erretretarat, eta hor bada pixkat paradox delako bat, behar dena ulertu eta denok behar dugu kontzientziatu afera hori. Bai, atzo ere hitzaldietan eta asko aipatzen zen kontua zen sarbidearen gaia, ez? Gazteek instalatu nahi duten gazteek zer aukera dituzten, eta era berean errelebo horretan ze zailtasun dagoen, ze erretreta deretxoak ere, ez dira nahi gixakoak edo. Pentsatzen dut laborantza ganbaratik ere lan handia dagoela arlo horretan egiteko, ala? Bai, beraz guk laborantza ganbaran egia erran hor bagira 20 langile, beraz, lanean ari girenak, laborantza herrikoiaren alde, eta badugu zinez polo bat, transmisioa gaiaren inguruan ari dena lanean, instalazio eta transmisio, beraz hor ditugu hiru gure lankide ari direnak egunerokoan, beraz, erretretatuek prestatzen nola egin, nola nire etxaldea gazte bati utzi, zer dokumentu eman, pauso horiek nola egin, eta ez da erresa izaten. Eta gero bada ere gazte horiek nola lagundu hastapen horretan, nola joan, jendea bila, nola ekoiztu ongi kalitatean eta, horien, mozkina prezio onean erosia izan dadin, hori ere bai zinez, lan handia da. Eta pixkat gai hori da aurten da, nola gaur egungo hemengo elikadura guztia jakin behar dena da hemen erosten dugula bakarrik tokiko laborariei. Eta jendeak ez dutela sobera kontzientzia hori. Eta orduan, mozkinei horiei esker hemengo laborariak biziarazten ditugu eta horri esker ere gazte berriak lortuko dugu instalatzen. Gainera, bai, erreleboaren gaian ere, orain arte oso ohikoa izan da etxean ematea, alegia familiarteko erreleboa ematea, eta ez dakit azken aldian ez ote den ugaritzen ari, edo aukera bezala zabaltzen ere, etxetik kanpo ematea erreleboa, eta erreleboa hartzea ere, agian beste bat taldean, edo nola ikusten duzue zuek? Bai, xifretan ikusten da hemen, Euskal Herrian, enfin, Ipar, Euskal Herrian, guai, uste dut, erdia baino gehiago, enfin, instalatzen direnak dira, familitik kanpo direnak, eta nik uste hori sinal on bat dela, baina behar dugula prestatu ere, zenta joaten direnak, zaharrak eta horiek ere uzten dute etxe bat, familiako etxe bat, enfin, Ez da erresa izaten lan hori prestatzea gai izan daitezen uzten dutenek norbait ezagutzen ez dutenari uztea urteetan zehar, sortu duten zerbait, landu duten zerbait, eta badira etxaldea, badira animaliak eta horien ekoizpena eta ez da biziki erresa izaten. Bai, eta atxikimendu bat leku horri ere, ez dela Bai. lantegi soila. Guk ikusten duguna da laborari izaitea, ez dela lan bat bakarrik, baizik eta bizi oso bat, eta hor uzten duzula ikusten duzu gauza ez lan bat bakarrik, baizik eta gauza hainitz. Aipatu dugu baita ere Euskal Herriko Laborantza Ganbarako lankideak zaretela. Zuengana laborariak zer galde egitera joaten dira edo zeren bila joaten dira batez ere laborantza ganbarara? Baditugu beraz postu diferenteak ditugu zinez, baditugu polo desberdinak. Baditugu beraz edo instalatu nahi dutenak, beraz gazteak edo ez hain gazteak, badira horien baserria utzi nahi dutenak eta nahi dutenak informatu horren inguruan. Badira baita ere batzuk galdera teknikoak dituztenak, nola egin dezaket nire pentzeetan belarra ongi etortzeko, despestizidak eta deus erabili gabe nola lor dezaket hori guztia, eta jakin behar da, hala, beti laborantza herrikoi baten alde girela. Gero badira ere galdera batzu nola taldeak osatu sormarka batzen inguruan, produktu berezi batzuen inguruan. Badira baita ere hazkuntza poloa, beraz horiek da animaliak nola ekoiztu, nola hil, zenbat hazi. Eta gero bada beraz Lujamako postu handiak, hor badira 3 pertsona hortan direnak, urte guztian komunikazio lan hortan, zeren eta laborantza gauza bat da, baina komunikatu behar dugu horren gainean. Ba horrexekin itxiko dugu, eskerrik asko gurean izateagatik, ikusi dut egitarau oso oso ekarri diguzuela. Bai, inkas, baina Esan. Bai, uste dut gaur pixkat beste aparte izanen dira ere mintzaldiak. Atsalde hontan, hiru hontan izanen da nola ikasi laborari bilakatzen, hiru hontan ber momentuan lurra laborarien lan tresna, eta bost hontan bukatzeko laborari ongizaitea, erakusteko ere arlo hortan badirela gauza positibo batzu, eta voilà, finitzeko zela positibo modu batean. Bai, penak badaudela, baina pozak ere bai, eta merezi duela hemen segitzeak. Tira, Julene Etxebarri eta Delia Delan mila esker gurean izateagatik. Mila esker zuri. Halako testurik gura emateagatik. Izan txau. Zuei ere bai. Eta aurrera segiko dugu, jarraian Felipe Matia izango dugulako gurekin, Lagunak elkarteko kidea da Felipe, eta berarekin lan baldintzak landu nahi ditugu, ze esan bezala, bai aurretik izan ditugun bi gonbidatuek ere aipatu duten kontu garrantzitsuetako bat horixe izan da lan baldintzena. Hementxe dugu, beraz, ongi etorri Felipe. Ongi etorri, Euskal Irratietan eta Argia kazetan. Zer moduz doa zure asteburua ere? Asteburu oso goxoa. Bai. Atzo laneko, egun irratien bidez eta hala. Tira, zurekin lan baldintzak, laborarien lan baldintzak landu nahi ditugu, hala egiten duzuelako Lagunak elkartean, eta proposatuko dizudan elkarrizketa moldea berezi xamarra izango da agian. Gauza da, lan baldintzak lantzeko orduan, nik gai bat esango dizuela, eta zuk ea nola dagoen gai hori eta zertan hobetu daitekeen edo nola hobetu daitekeen Bai. esango ote diguzun. Beraz, lehenengoa, egonkortasuna. Nolako da egonkortasuna laborarien artean, etxaldean, nola hobetu daiteke? Instalatzea zaila da, baina gero errazagoa da irautea? Nola dago egonkortasuna sektorean? Erran nezake gure garaietik oraiko mende berri hontarat laborari gazteak instalatzen direla eta batez ere Euskal Herrian da instalatzen gehiegi dena hasteko Frantzia mailan edo erran nezake. Gero egonkortasuna aldatuko da oraiko gazteek nahi dutelakoan denbora libre pixka bat ukan. Guk gure garaian ez dugu honbeste denbora hartu, baina hola zen, ez dakit xuxen ibili giren, baina oraikoek nahi dute denbora hartu. Eta oraik denbora hartzeko eta egonkortasun hori bermatzeko gazteek beharko dute antolatu, edo antolatu lan baldintzetan, edo lanak partekatu, edo tresnen erosteko manerak partekatu edo, eta ere oporrak hartu. Saretze moduko bat, edo zerbait egin. Bai, eta nola badira, tresnak badira gauza horrendako, adibidez ordezkatze zerbitzua, eta ni iparraldeko ordezkatze zerbitzuko bulegoko bat naiz. Eta hala, ikusten dugu urtean zehar zonbat laborarik jartzen dituzten oporrak. Da eskubide bat badela ere, laborari guziek badute 17 egun oporren jartzeko eskubidea, eta ehunaindako 60 zergetaik kentzen ahal dela. Tiro batez bi txori bota dizkiguzu, ze bat egonkortasuna zen eta gero bazen bestea ere egutegia edo aisialdirako denbora hartzea, eta zure ustez biak bat bestearekin lotuta baldin badaude, ba estrategia bezala gordeko dugu. Aipatzen den beste kontu bat eta laborarien artean izaten da soldatarena, minimora iristearena edo zailtasun hori, bueno, ba, garaiak ez doazenean nahi bezain ongi, nola eutsi soldataren kontua. Nola dago egoera eta nola hobetu daiteke, zer dauka hobetzeko, hobeto esanda? Ba, hori norberak ikusi behar du, nun duen erronka eta nun duen aldatzeko manera. Bon, nere ikuspegitik anitz diru, laborantzan anitz diru joaiten da, ba, masinerian edo tresnerian. Uste dut puntu bat baizik ez bada aipatzeko hori dela, hor beharko dela neurri handiak hartu. Hor entzuten ditugu, ez dakit zehazki ze ateako den, baina Europako diru laguntzak, beraz PAK, diru laguntzak murriztuko dituztela ere ondoko urtetan, eta edozein gisaz, dirua eta minimo hortarat heltzea denak leho-leho ezartzen badira, ez da errez izanen. Baina, bon, zeindako ez ekoiztu, zeindako ez bide berriak atera, eta batez ere gehiegi, lan gehiegi ezarri gabe etxaldetan. Uste duzu garai batzuetan egin izan dira inbertsio handiak tresneria eta mekanikazioa eta egiteko, eta gero asko horren mendeko ere ibili dira, edo inbertsio horri buelta ematea asko kostatu izan dela, hori pixka bat neurtzen joango dela, alegia Iduritzen zaut, beharko dela neurtu eta hor da behar ba partekatze hori. Tresna bat, zeindako ez partekatu auzoen artean edo lagunen artean, eta hor izanen da, erronka nagusitai bat hori izanen da. Beste erronka bat, gaixoaldiak eta baja delakoak lan eskubide gisara. Bai. Eskubide badira, baina gero hori usteaz ez da erraz erraza. Ez da erraza, horiek ere murrizten ari dira, baina, bon, oraiko mementoan hasteko, gaixoaldiak eta, bon, lagundiak dira, laike, hainbat lagundiak dira. Ipar Euskal Herrian, adibidez, asurantza kutxetarik, lagundiak dira. Niunezko enpresa, esnetegi, kooperatibak ere laguntzen dute, beraz, gaixoaldiak gertatzen dira, da kezkaik handiena da norbaiten atxemaitea lan egiteko etxalde hartan. Lehen zatian ez da dirua arrazoa, da norbaiten atxemaitea. Norbait. Erranen dut mementokotz atxemaiten dugula norbait edo aurkitzen dugula norbait, hor dugu, gai minberatsua. Norbaiten aurkitzea beraz, bueno, apuntatuko dugu hori ere. Bestalde, askok laborari izatea pentsatuko dutela lurrean aritzea, lanean aritzea, baina hori lanaren ehuneko zati bat da, ze beste lan administratibo handian formatu beharra izaten du laborariak. Bai, bai. Bai, ez dakit neurtzeko nola litake, baina pentsatzen dut egunaindako jogoia gutienez, igual 25 dela, buruarekin lanian hartzea, eta buruarekin erraiten dutala da paperrak ere, bistakoa arkatza. Eta guk, nahiago dugu egunaindako 75 horiek, eta ba berekin eta ba tresnekin eta ba lurraren lantzea, nolaz ez. Ez gira adituak, oraiko tresneria berria hori, eta bon, baina bada ez badakoa da eta hortai behar da pasatu. Arkatza baino sarlea nahiago, ez? Bai, nahi, anitzez nahiago. Aipatu dugu lehen ere tresneria partekatzea izan daitekeela hasierako inbertsio bati buelta emateko, ba, modu bat, edo hasierako inbertsio hori txikiagoa izan ahal izatekoa, eta hori lotuta egon daiteke agian, zenbait laborarik aipatzen duten bakardade sentsazio horrekin, ez? Bakarrik aritzea edo asko bakarrik ari baitira beren etxaldeetan. Horri bakarrik egiteko lan ordu kopuru horri edo, bueno, agian baserrien neurriarekin lotura izan daiteke, ez? Nola ikusten duzu? Bai, baserrien neurri ona zien orai arte, gero handitzeari doazkio laborantza, anitz laborantza doazkio handitzeari, Bon, hala, beste zonbaitek egiten dugu hautua transmititu ditugu gure etxaldeak. Ba, zeindako handitu beti, den neurri horrekin ez da posible lan egitea, horiek ere dira galderak, eta beraz biharko erronkak ere. Gero egunero eta denek gure ingurian erabiltzen duten mugikorra eta denek hala, horrekin bizi gira denak, baina horrek ere ezarri du bakartasun, aipatzen duzun bakartasun hori laborantzan horrek ere ekarri du. Zen, hara, denbora batez joiten ginen kafetxo baten edatea eta auzoaren ikusteko, eta nolaz ez bi ele eta nolaz ez aipatu lan bat elgarrekin egiteko edo. Hala, egun mugikorrak ekarri du anitz bakartasuna. Ez dut kondenatzen, denek erabiltzen dugu eta beharrezkoa da, baina neurrian ongi litake. Bada hor, behin aipatu zidan laborari batek etxaldeak handitu eta handitze horri muga jartzea ikusten zuela berak neurri gisa, hobe zelako, ba, belazea bikoitza izatea baino bizilagun bat eduki eta harekin tratu ona izatea. Bai, denak erranak dira. <laughs> Hori da. Bada, eta azkeneko puntu bezala edo gorde dizudana, izan da gizartean lantegi honek, ogibide honek duen errekonozimendua edo errekonozimendu falta edo prestigio soziala edo nola ikusten duzu dagoela gai hori gaur egun laborariari lotua? Bai, iduritzen zait laborantzak baduela errekonozitasun hori, eta bai, ofizio ederra da, xumea, baina ederra, bizi gira naturarekin, bizi gira lurrarekin, eta gure ofizioa edozein gisaz lotia da, eta gaur hemen giren lurrarekin eta lur amarekin. Beraz, bai, uste dut noblea dela, no, eta errekonozitze hori badugula. Gero, hara, ez da enpresa batean bezala, astelehen goizetan lanea joan eta ortzilatzetan fini edo bukatua, asteburuan hitzez lan egin behar da, aroari begira frangotan gauaz ere ari behar da, baina no, hola da. Bai, bai, hori da. Bueno, lanaren ulerkera desberdina, kontua da hor ere lan baldintza duinak eta bizigarriak izatea, ez? Bai, baina uste dut laborari guziek izanikan ere anitz ordu sartzen lanean, beren lanean, ados direla beren buruarekin eta konforme direla lan egiteko manerarekin. Aldatzen den gauza da norbait enplegatzen baldin bada eta langile bat hartzen hor, eta lan baldintzetan dira 35 orenak eta laborantzan 35 orenak hiru egunez egiten ahal dira. Eta hor da zailtzen gauza. Felipe Maitia, Laguna elkarteko kidea, mila esker gurera ekartzeagatik, zailtasun horiek hain garbi aipatzeagatik. Bai, lasai. Presente izango ditugu gaurko saioan ere. Eskerrik asko, hurrengora arte. Bai, mila esker zuek. Tira, testuinguruaren berri izan dugu, sektorearen lan baldintzen berri eta zertan eta nola hobetu daitezkeen edo irakurketa analisi bat egin digu Felipe Maitiak eta jarraian beste zeit gonbidatu bat den hau, baina beste kide bati egingo diogu kasu, testuinguruaren behar handirik gabe ibili delako Mattin gurean. Ongi etorri Mattin. Egun on, Eli. Tira, badakigu behintzat, atzotik zaubiltzala hemen, azokan barrena, txukun xamar, megafonietatik ez digute behintzat abisatu zure bila inongo txokotara joateko, baina azokan barrena ibili zala. Bai, aukera eduki dut, bezperatik etorri eta egia esan ekoizle desberdinak ezagutzeko. Atzo buelta bat egin nuen azokan eta egia esan sormarken inguruan egon nintzen, bi ekoizle ezagutzen, Panpi Olaizola eta Ximon Berguñan, bata Ezpeletako piper ekoizlea eta bestea, mahasti izaina. Bueno, asko luzatu gabe, behi emango diogu hitza, grabatu genuena ikusiko du, eta ea ba. Hori da, erreportajea ikusiko dugu. Egun on, gerturatu naiz postuetara, hemen gaude sormarkapean, eta Panpi Olaizolarekin nago. Egun on, Panpi. Egun on. Arratsaldean duzue zuek sormarken inguruko solasaldia, eta zu Ezpeletako piperren ekoizlea izanik, zer da ba sormarken azpian egotea? Ba, gauza nahiko garrantzitsua da sormarke baten barruan izatea, zenta hemen publikoa, kontsumitzaileak badaki sormarka baten atzean dagoela araudi nahiko zorrotza, eta beraz sormarka batean aritzea da garantia hori kontsumitzailearentzat lan seriosa dela eta lurrari lotua, lurraldeari lotua eta istorio bati ere lotua, eta hori nahiko importantea da gure salmententzat. Zuek arratsaldean duzue sormarken inguruko hitzaldia, zer azpimarratuko zenuke arratsaldeko hizketaldiarentzat? Bo, nik nahi nuke oroitu pixka bat gure historia, nondik gatozen, zenta bidea ez da sinple izan, luze izan da, sormarka baten lortzeko gaur egun behar dira 6, 7, 8 urte bederen, harremanetan INAOrekin, INAO da sormarkak emaiten dituen egitura, eta hori luze izan da, gero bada 25 urte sormarka dugula biperrean aurten, eta 25 urtez ere lan asko eraman da, gauzak asko aldatu dira ere, bai jendeak, bai produktuak ere, berrikuntza batzu izan dira, eta batez ere, bai klima, bai eritasun, gaixotasun berri batzu dauzkagu, eta gero eta zailago da gaur egun, biperra eta beste asko gauza ekoiztea, beraz hori guzia gogoan dugu, geroari begira. 25 urte esan duzu, daramatzazuela sormarkak ere, eta produktua bera ere aldatuko zen azken urteotan. Dibertsifikatu zarete, produktu berria sortu dituzue, pixka konta iguzu horren berri. Bai, hastapenetik hiru produktu ditugu sormarkapean, soka nahiko ezagutua dena, hor, pixkat, hari baten inguruan emaiten diren biper horiek, gero freskoa, esan nahi du fruitua bildu eta saltzen ahal dugu transformatzaile batzueri edo beste errezeta batzuen egiteko, eta hautsa, biper hautsa, pixkat famatuena erran dezake, pimentoia bezala saltzen duguna. Horrek egin du bide asko, zenta frantses estatu hartzen badugu, espezie bakarra da, sormarkapean. Beraz, horrek emaiten dio pixka bat autopista bat aurrean, hala, denek, piperra nahi dute, eta beraz hori izan da gure suertea, eta horri esker garatu gira, baina horiek dira sormarkapean direnak, baina horietatik egiten dira beste errezeta batzu, batzuek nahasten dute gatzarekin, mostazarekin, guk egiten ditugu adibidez, bai purea eta bai, horiek egiten ditut aspaldidanik, purea da piperraren mamia, eta hemen, xelea edo jelera, sagarrarekin eta piperrarekin pixka bat nahasita, gaztarekin eta hola gazi gozoa izaiteko, baita ere, odolkia eta holako gauzekin. Beraz gero, hala, garatu dugu gama bat eta asko produktu sortu dira eta asmatu dira, sormarka ukan ondoan. Produktu berria sortu dituzue, mehatxuak ere aipatu didazu pixka bat lehenago, aurrera begira ze mehatxu edo ze ondorio ikusten dituzue, izango dituzuela. Ba, mehatxuak, ja, esan dezake maluruski hasiak direla, zenta ohartu gira azken 3 urteetan, pasatu gira gure duela 4 urte, 3 urte guai, 207 ekoizle ginen. Eta aurten 181. Erran nahi du, nahiz eta biperrak duen irudi oso dinamikoa eta martxan den gauza bat, galdu ditugu 25, ekoizle, eta hori asko da, 10% galdu dugu, beraz, jadanik badakigu badela zerbait, ez dena lehen bezain ongi joaten, eta beraz, gure gauza horri kaso egiten diogu, eta saiatzen gira, analizatzen eta ulertzen nondik datorren zergatik jendeak utzi duen, eta badakigu egunero zailago da, klima aldatzen ari da, bero kolpeak ditugu, kaskabarra, hotza, euria, beti badago zerbait joan ez dena, eta hori dugu beraz pixkat, teknikoki eta lagundu behar, ekoizlea bihar segi dadin eta gogoa izan dadin, izan dezan segitzeko. Ba, ea suerte pixka egin ekoizle berriak sortzen diren, eskerrik asko Panpi, orain ondoko postura joango naiz, ondoan ere baditugulako sormarka gehiago, eta eskerrik asko zure informazioagatik. Bai, eskerrik asko zuei. Gerturatu naiz, beste sormarka baten ekoizleak ezagutzera, hemen bertan dugu Ximon Berguñan. Egun on? Egun on. Konta iguzu pixka bat zer dan Irulegiko ardoaren markapean egotea. Ha, zer den, da mendi mazeletan lan egitea, gutxi ekoiztea, baina ongi ahal bezain ongi, Ni ekologikoa naiz eta sormarkaren 80% ekologikoan da, nahiz eta euria hainitz izan gure eskualdean. Eta pixkat ez tropikala, baina hezetasun gehiegiko bat ardoarentzat, edo mahastiarentzat behin. Eta da, beraz, eskuzko lana hainitz, zango sagar indartsu batzu behar, eta gero da txiki txipia, beraz da 250 hektarea, eta beraz denak ezagutzen gira, auzolana, elkarlana, eta hola, espiritu onean, familiarran, hara. Giro onean egiten duzue lana, aipatu behar da, Behe Nafarroan zaudetela, hain zuzen nun zaudete kokatuta zuen proiektua. Beraz bai, sormarka Baxe Nafarroan da, eta da Garazi eta Baigorriko ibarretan, 15 herri dira. Da Errobi ibaieko mazeletan, Errobi ibaira jausten diren mazel horietan. Ni Baigorri naiz, baitut 6 hektarea Baigorrin eta kooperatzaile naiz, Baigorriko kooperatiban. Irudiak ekartzen dauku hainitz, gure defentsarentzat biziki importantea, zeren Euskal Herriaren irudia denek ebatzi nahi dute zer nahi egiteko arekin, eta gu nahi dugu biziarazi eta azkartu, beraz, guretzat sormarka da engaiamendu bat, baina babes handi bat ere. Panpik ere gauza bera esan digu, berantzako oso garrantzitsua dela. Baduzue harremanik beste sormarkekin? Bai, elkarte bat muntatua ginuen duela urte batzu, 5 pa 6 urte orai, da iparraldeko sormarken artekoa, momentuko 4 gira, atea irekia da bosgarrenari orai sortu denari, sagardoari, eta segurazenik gurekin jinen dira. Elgarrekin egin nuen bildu, beste bat proposatu ginuen erakusleihoa izan dadin, gastronomian Ipar Euskal Herrian egiten zen guztia erakusteko, eta orai elgarrekin gehien bat komunikatzen dugu, behar ba geroan teknikoago ere bilakatzen ahal da. Idei batzuk ikusi ditugu eskuin eta ezker zer egiten zuten taldeetan, beraz ez da deus etxia, eta onda besteen energiarekin gurean hastea eta gauza fresko gauza batzuen proposatzera. Jarrai dezazuten ea sormarka gehiago sortzen diren, eta eskerrik asko, Ximon, eta arratsaldean egongo da entzuteko aukera, solasaldia izango da sormarken inguruan, así que gerturatu. Mattin, Ezpeletako piper eta Irulegiko ardo, ederra kombinazioa egin duzuna. Bai, hamaiketako polita egin nuen. Bai, eskerrik asko ekartzeagatik pixka bat, edo. <laughs> Bueno, gero hartuko dugu. Hori da. Tira, agurtu egingo zaitut momentu batez, gero esango dizut berriz ere etortzeko, jarraian badatorrelako Kleina Salaberri, laboraria, aitarekin instalatu berri da, edo ez da instalatu zaharra, duela bizpahiru urte sartu zelako bera ere etxaldean. Asmoa da berarekin, erreleboaren gaia lantzea. Beraz, badago zerbait galdetu nahiko zeniokena edo esaidazu eta gero apuntatuta sartuko dut. Bueno, aipatu duzu aitan erreleboa hartzen ari dela. Jakin nahiko nuke aita eta alaban arteko harremanak ze moduz dijoazen baserrian. Ez dut uste errexa izango nik, así que ea ze kontatzen dun. Bueno, galdetuko diot, apuntatuko dut. Eskerrik asko Mattin, gero arte. Bai, gero arte. Tira, jaso dugu Mattinen galdera eta zalantzarik gabe luzatuko diot Kleinari, aipatuko dizuet Ainizantik datorkigula, esan bezala ez da instalatu zaharra, eta berarekin landu nahi dugu nola izan den segida aurreko prozesua, nola doan errelebo emate hori, zer asmo dituen aurrera begira. Izan ere, bere kasu partikularretik ekingo diogu, baina lehen ere aipatu dugu, laborantzaren egungo erronka nagusietako bat da erreleboaren gaia. Kleina Salaberri, ongi etorri. Egun on, mila esker. Zer moduz doa zure asteburua? Be, bikain, hemen Miarritzen, <laughs> etxalde utzirik, bikain. Hori da, aitarekin ibiltzearen alde ona agian, ez? Hori da, asteburuetan batzuetan eskapatzen ahal niz, bai. Instalatu zaharra ez zarela aipatu dugu, noiz instalatu zinen? Be, duela 3 urte, 2022ko buruilean instalatu niz, GAEKA sortu dugu aitarekin. Aita badu orain 40 urte instalatua dela bederen. Eta hala, naturalki ni plantatu niz etxaldean, txipidanik maite baitut hori, betidanik jakin dut hortan nahi nuela aritu, dudarik ez zen. Beraz naturalki instalatu niz, ardiekin, ardiak deizten ditugu, eta behiak haragitakoak ditugu. Hala, nik biziki, kabalak biziki gustukoak ditut. <laughs> Betidanik jakin izan duzu, nahi izan duzula bizi modu hau, Ikasketak ere horretara bideratu zenituen, formakuntzarik jaso duzu edo etxetik? Bai, beraz, basoa laborantzan egin dut, Donibane Garaziko Frantsesenea lizeoan, 3 urtez, eta gero ondotik egin dut BTS bat, Dona Pauleko EGK lizeoan, hori gehiago kontabilitate eta kudeaketa, etxaldearen kudeaketaren lantzeko. Hori ere garrantzitsua izango delako, lehen aipatu Felipek lanaren 25% badela administrazioa. Biziki importanta da, bai, hori ez baldin badugu barneratzen, zaila da etxalde baten kudeatzea, hori bai, behar da zinez hortan formatu eta ikasi. Bai, eta kontuak ongi eraman. Esan duzu, hasieratik nahi zenuela laborari izan, baina hasieratik izan duzu buruan etxaldea, zure gurasoen etxaldea, edo aitaren lantokia ere zeure egitea, horri ematea segida, edo nahiago izan duzu, edo buruan izan duzu laborari izatea beste etxalde batean, beste nonbait? Ez. Nik ene sortetxea biziki importanta da enetzat, eta bai, enetako biziki importanta zen, justuki segida emaitea, ene aita hortan zen, nere aitatxi hortan zen, nere ajaitatxi ere, beraz, enetzat importanta zen familian segida eta nik maite dut, beraz dudarik ez zen. Gaur egun, laborantzan instalatzeko, ze zailtasun nagusi daudela esango zenituzke? Ni bezalako pertsonentzat, etxaldea dutenak eta familian denak, bon, badira zailtasunak sustut, nola ejan, diru aldetik, behar da erosi etxaldearen parte bat eta, baina atxemaiten dut lurrik gabekoek oino gehiago baituztela zailtasunak, zeren lurra behar dute lehenik atxeman, eta dena erosi, dena egin. Nik banuen xantza aitaren etxaldea hartzea, beraz ardi tropa banuen, behi tropa banuen, lurrak banituen. Hala. Bai, bide bat egina bazegoen, horri aldaketa batzuk edo ez, baina bueno, behintzat, zertan zen jakina zela. Hala ere, horiek erreztasun izan dituzu, baina ez da bera lantegi baten segida hartu edo bizitoki baten segida hartu. Aita gertu ibiltzea zer da, lasaigarria edo presioa edo Biak pixka bat behar bada. Gehienik lasaigarria, bai, niretzat jakitea aita hor dela, berak bere bizi osoa hortan eman du, beraz, enetzat lasaigarria da, berak badaki nola egin behar den eta laguntzen nau. Eta bestaldetik, presioa pixka bat, zeren ez dut nahi, tronpatu aitaren aitzinean, nahi dut erakutsi bera bezain bat naizela ere. Beraz alde batik presio bat ere norbait ukaitea hor, baina gehienik laguntza eta lasaitasuna jakitea aita ondoan dutala bai. Mattinek ere galdetu dizu ea lankidetza nolakoa den aitarekin, ea lankide izateak zer ondorio dituen, ez dakit, adostu duzuen lan egiteko moduren bat, edo aita-alaba gisa jarraitzen duzuen, etxera eramaten dituzuen pozak eta haserreak eta Bai, enetzat aita-alaba gira bai etxean, bai lanean, biziki ongi aitzen gira, eta laneko molde bera dugu ere, beraz, enetzat, hortan ez da arazorik, nik batzutan ekartzen ditut berritasun batzu, batzutan ez naiz ados berarekin, baina, biziki harreman ona dugu, beraz aita-alaba gira lanean eta etxean bai, enetzat. Errez jaso duzu beragandik erreleboa emateko, prestutasuna edo bai, Kleina nahi dut zuk ere jarraitzea eta erreztuko dizut bide hau. Ez nau sekulan bortxatu, tipidanik erran daut, egiten duzu nahi duzuna, zuk duzu hautatzen, baina nik ikusi duelarik, maite nuela hori eta nahi nuela etxaldean, segitu, erran daut, lagunduko zitut eta biziki kontent da jakitea baduela segida etxaldean eta bai, enetako jajo da bai hortaz. Axeri gehiago ere badabiltzala, ez? Inguruan edo. Axeri. Tira, asko ikasi dutenak Lurraman izan ditugu zenbait, Lurramako azokan, eta horiek dira hemen ibili diren haurrak mikroespaloia saioan, bideotxoan, bildu ditugu beren bizipenak, eta nahi duzu ikusi? Bai, plazerrekin. Bea, ba, ikusiko ditugu mikroespaloian Lurramako haurrak. Ikusi ditut txerriak, ardiak, astoak, zaldiak, eta ere ikusi ditut begi beltzak. Ene aita laborari bat da eta badu etxaldea Arkutan. Badu behiak etxe aldean. Be nik ene auzoak baditu ardiak. Laborantza entzuten dugularik, pentsatzen dugu laborantza biologikoa. Eta be animaliak, fruituak eta dena. Nik maite dut pixkat laborantza, baina handitan ez dut laborari eginen eta nire familian ez da laboraririk. Ez dut laborantzarik nire familian, bestenaz nahi nuke lan egin handitan animaliekin. Nik hainitz maite ditut animaliak eta hainitz laborantza ere. Hainitz maitatuko nuke handitan izatea laborari. Nik maite dut ikustea animaliak eta janari ona eatea. Nik nire familian aitaren kuxea badut laborantzan eta bere gasna hartzen dugu eta biziki ona da. Badituzte ardiak, behiak eta horren esnearekin egiten dituzte gasnak eta nik jaten ditut. Bihar importantea da laborariak hemen izaitea, garbitzeko mendiak. Eta be janaria eman eta fruituak eta dena. Zaintzeko animaliak. Importantea da bihar ere laboraria izaitea, hola produktu onak jatea, ukaitea belarra ere eta animalientzat eta dena. Importantea da bihar ere laborariak ukaitea, zaldietaz, ardietaz eta beste animalietaz okupatzeko. Eta importantea da ere, hola, produktuak freskoago erosten ditugu, Lidlen baino edo hola. Biziki importantea da animaliak zaintzea, egiteko produktu onak eta gasna ona, haragi ona eta beroketa klimatikotik ere babestu behar dira. Gaurko haur horiek izango dute laborari izateko aukerarik? Espero dut baietz, gero lurrak ene gustuko libratuko dira hemendik urte batzuen buruan, baina behar da jakin ea haur horiek nahi duten zinez ofizio hori egin. Ene ustez ofizio hori zinez da amodiozko ofizio bat, nik badakit, hala, tipitik nahi dutala, eta maitatu behar da. Zaila da batzutan, bakizu, astean zehar egun guztiz zira, goiz hats, ez duzu bortxaz pausarik hartzen ahal, susten dut animaliekin. Baina bestaldetik kristoin aberastasuna dugu, kabalekin bizitzea, gauza batzu ikusten ditugu, erditzeak edo gauza biziki ederrak, eta nik alde onak atxikitzen ditut gehienik, badira alde txarrak bistan dena, baina gure ofizioa ederra da bai. Hori da, atzo bertan hitzaldi batean izan nintzen eta han aipatzen zuen laborari batek, askotan galdetzen dugula nor izango den laborari edo ze etorkizun izango dugun, eta oso gutxi galdetzen dela laborari izan nahi duten horiei zer eskaintzeko moduan gauden, eta hori da beste bide bat, ez? Ba, jende asko badagoela maite duena ofizioa eta horiei ze aukera eman edo, hor badagoela ardura bat edo. Aipatu dugu eta zure kasua behintzat familiko segida bat izanik, hola galdera arantzatsu xamarra izan daitekeena, ze zure aitak 40 urtetik gora eman ditu etxaldean eta berari ematen diozu segida. Baduzu presiorik zuk ere bizi osoa bertan pasa behar izatekoa edo hori da idealki zuretzako? Bai, enetzako idealki hori da. Gero, pentsatzen dut, egun batez zinez, aski balin badut, nola erran, onartzen dut posible dela aldatzea ofizioz behar balin bada. Baina ene helburua da bizi osoa hortan pasatzea, zenta maite dut hori. Baina egun batez, badut posibilitate hori, nahi balin badut aldatu, orain ari da pixkat hori normalizatzen, leheno, pentsatzen dut ez zela egiten hori, baina orain iduritzen zaut, emeki emeki normalizatzen ari dela batzuek uztea laborantza, zenta aski dute eta nahi dute beste bizi bat ukan. Egokitzapen batzuk ere eman beharko dira, zure aitari hartzen diozun proiektutik zurera, egingo duzu aldaketarik, zeuretuko duzu? Bai, beraz, ni plantatu nizalarik, lehen gauza mekanizatu dut etxaldea pixka bat. Zeren nik ez dut aitaren indarra eta nahi dut ene osagarria atxiki, beraz, hala, ezarri dut adibidez aldarearen emaiteko tresna bat, simplifikatzen duena ene eguneroko bizia. Gero nik moldatuko dut ere ene bizi moldea, ona, nola ejan, asteburuak eta ni pentsatuko niz antolatzen, nik ukaiteko beste edozein ofizioko pertsona bat bezala bizi normal bat eta bizia ongi pasatzeko, ez niz zerratuko ene etxaldean, beti, hala. Hori da. Bestalde, irakurri dizut, behiek ia gasturik ez dutela eta ardietan ere ahalik eta txikiena izan dadin zuen artoa ekoizten duzuela. Zer garrantzi ematen diozu, pentsuaz harago, baina zer garrantzi ematen diozu baserrian kanpoko premiak ahalik eta gutxien izateari? Horrek du gure lantsaria hobetzen ere atxemaiten dut, zeren kanpoko bazkaren prezioa ez dugu kontrolatzen ahal, beraz urte batetik besterat doblatzen ahal da, guk deus egin gabe. Eta beraz etxean ekoiztuz artoa, urte guztiz, gauza bera dugu, beraz artoa etxekoa dugu, bakarrik proteina dugu erosten ardientzat, beraz gastuak tipitzean gure esnean, nola ejan, diru gehiago ateratzen dugu guretzat. Eta ziurtasun gehiago ere izango da, ez? Bai. Batzuetan, prezioak eta aldatzerakoan eta, bueno, zuk zurea baldin baduzu. Bai, hori da, eta guk gure helburua da ardiek ukaiten duten horrekin, emaiten dugu inala, guti eta hola biltzen dugu emaiten dutena eta hori inala ongin balorizatu gero guk ukaiteko, gure lantsari tipi bat. Hori da. Ainizan zabiltzatela esan dugu eta bertan da baita ere Euskal Herriko Laborantza Ganbara. Ez dakit, bertan asko lantzen den gaia da, erreleboa eman eta hartzearena. Ez dakit bertako programetan parte hartzerik izan duzuen edo lagungarria izan zaizuen Laborantza Ganbara gertuan izatearena. Ah, bai, guretzat bai, nian, haiekin, instalatu niz, ene etxaldean, haiek, gaituzte lagundu paperien egiten eta segipena egiten. Bai, horiek, biziki lagungarria da, gainera guk ondo-ondoan dugu eta biziki maite dut Laborantza Ganbararekin lanean aritzea, hori ez da dudarik. Inguruko laborarientzat bada erreferentziazko gune bat, Laborantza Ganbararena? Parte batzuentzat bai, ez dira laborari guztiak laborantza ganbaratik, pasatzen, baina parte batzuentzat bai, erreferentzia gune bat da, bai, enetzat hasteko bai. Jarraituko dugu erreleboaren bueltan, ze hasiera xamarrean GAEK batean sartu zaretela esan duzu, aita eta biok, eta hori da taldean edo lan egitea gutxi gora behera. Aitak erretreta hartzen duenean, asmoa zer da, zuk bakarrik jarraitzea, buruan duzu taldean edo kolektiboan edo jarraitzea, ahal den bezala ekarriko duzu? Ahal den bezala, orainokoan bakarrik ikusten dut ene burua, horrentzat nahi dut, justuki mekanizatu eta adaptatu ene lana justuki bakarrik egiteko dena. Baina, ene helburuetariko bat litaike norbait atxemaitea, enekin instalatzeko, enekin lanean aritzeko, baina, orainokoan lehen fasean ez bakarrik ikusten dut, ene burua eta gero ikusiko. Bueno, hori da, ongi lehenengo pausoak bana-bana ongi joan daitezela. Ezagutzen al duzue zuek bezala erreleboa ematen ari denik? Bai, badira beste etxalde batzu hola, aita kasik, aita edo ama, edo kasik erretretan, dena eta, seme alaba instalatzen, justuki trantsizio, memento hori da, nik hola ikusten dut. Aitarekin lanean ari naiz egunero, bera ere oino hor da, ikasten dut hainitz, eta ari da, hala, pasatzen erreleboa eta biziki memento importanta da, ene ustez, hori, gero ni bakarrik izanen nizelarik, ikasi ukanen dut, hori guztia. Hori da, entzuten ari denari gomendatuko zenioke erreleboa ematea edo erreleboa hartzeko moduko etxalderen bat edo bilatzea, merezi du? Bai, merezi du, bai. Ene ustez merezi du. Motibatua izan behar da, bai, baina, merezi du, bai. Ba, horrekin itxiko dugu, Kleina, ongi iruditzen bazaizu, libre utziko zaitugu azokan barrena, ikusi itzazun zuk ere hemengo hainbat txoko, mila esker gurean izateagatik. Zuri mila esker. Tira entzule eta aurrera segiko dugu, ja bagoazelako gure saioa poliki-poliki osatzen eta horretarako Mattin itzuliaraziko dut, baditugulako zenbait kontu berritzeko, beraz Mattin, ongi etorri berriz ere. Bai, eskerrik asko. Beste hamaiketakorik edo hartu duzu? Ez dit denboraik eman, baina gero egingo dugu. Bueno, hori da, gero egingo dugu. Zer iruditu zaizu gaurko saioa? Oh, saio oso ona, potentea, ez? Bai, niri sormarkena bereziki gustatu zait gainera. Ondo, oso ongi ikusi zaitut, eh? Eta bai probatu gabe, gero probatutakoan esango didazu. Hori da, bueno, Mattin, itxi egingo dugu, baina gaurko saioa ixteko begiratu nahi diogu azokari berari ere, 11 ekintza badaudelako, esan bezala atzo hasi zen, ostiralean hasi zen, baina igandera bitarte Bai. Badira 11 kontu, zerbait nabarmenduko zeniguke? Bueno, arratsaldean behintzat hitzaldi polita daude. 3:00 nola ikasi laborari bilakatzen, bestea bai 3:00 lurra laborarien lan tresna, eta arratsaldeko 5:00 ere badago beste hitzaldi bat, laborarien ongizatea. Bai, egia esan hitzaldietan atzo izan ginen gu biok batean izan ginen eta nahiko gai mamitsuak eta, bueno, tenple handiarekin, jendearen parte hartze handiarekin aberatsak izaten dira. Bai, sala bete-betea zegoen, eta ederki pasa genuen. Hori da. Txoko gehiago ere badaude. Haurren animazio txokoa ere beteta egongo da, hor 11 gauza daude egiteko, aukera badute haurrek, beraz, gonbidatuta denak. <laughs> Haurrak, bai, bereziki. Landare gunea ere badaukagu eta hor gainera gaurko egunean landare haziak eta gaztainaren bueltako tailerrak izango dira gaur eta sagar lanak, Nafarroako produktuen aurkezpenak eta arto irinez egindako taloak egiteko tailerra bihar. Otorlurik ere ez zaigu faltako azokan zehar, animazioa ere ez. Bai, bai, denetik. Eta egindako talo horiek jan egin behar dira, así que hemen aukera badago. Hori da, eta arlo pixka bat, edo garagardoren bat hartuta ahalik eta hobeto, eta etxaldeko lanak ere ikusgai ditugu azokan hortxe bertatik bertara. Baten batek galdezka aritu zitzaidan, ea azokaren kanpokaldean edo prestatuko ote zen lekuren bat, eta ez, hemen espazio bat ondu zaie. Ikuilua barrun, Hori da. bete-bete da. Eta bertan ikusi ahal izango dira, aurkeztu lanen erakustaldiak egin eta ikasteko eta parte hartzeko modua ere. Bai, noski. Igandera arte motz geratuko zaigu, Mattin. Bai, bueno, aprobetxatzeko aukera emango du badago ze ikusia eta ondo pasatuko hemen. Hori da, bueno, ba, ondo pasatzen jarraitzeko esango dugu. Hementxe itxiko dugu gure gaurko saioa, gaurko egonarria saio berezia. Berriz ere aipatuko dugu, mila esker bai Kanalduderi eta baita Lurramari ere, lekua eta baliabideak eskaintzeagatik eta, bueno, lankidetza hau nik balekotzat, eh? Nik bai. Ea ba. Bueno, entzule, ongi izan, zuzenean jarraitu ez duzuenok, badakizue argia.eus, bizi beratzea.eus, Kanaldude eta Lurramaren atarietan izango duzuela ikusgai, eta hurrengoan, ea zer dakarkigun. Ongi ibili. Hurren arte.